Jainko txiki eta jostalari hura izeneko proiektua New Yorkera eraman dute eta horrekin batera dokumental bat egiteko aprobetxatu. Minutu gutxi barru, 8etan aurkeztuko dute Bilboko Campo Elíseos antzokian. Lierni Agirrezabala. Arratsaldeon Xabier eta ikusentzuleok, bai, 8etan aurkeztuko dute dokumentala, Jainko txiki eta jostalari hura egia da 2013an argitaratu zela, baina ondoren New Yorken ibili dira proiektuarekin biran eta bertan jasotakoa erakutsiko duen dokumentala horixe bera izango da hemen berehala aurkeztuko dutena eta hemenago bi protagonistekin. Arratsaldeon, zer moduz bikote? Oso ondo. Lehenik eta behin gure oso ondo. Lehenik eta behin, zerra dokumentalean ikusteko aukera izango duguna eta zergatik New York? Zergatik New York, bueno, han hasi ginelako, han izan zen gure lehenengo emanaldia, kuriosoa da, baina lehenengoz taula gainean bildu ginen okazioa bertan eman zen, eta pentsa gendun 10 urte eta gero eta 10 urte gaina, 10 urte ez, baina 8 urte alkarreaz jogarik egon eta gero, han zala lekurik egokena, politena, eta bueno, bidairik eta guretzako bidairik eta politena egiteko, ez da? Egia da ez dela lehen aldia, disiplina artistiko ezberdinak batzen dituzuela, elkarlan horrek zer ematen dizuen? Nire personalki ia dena ematen dit. Ni Mikelekin batera hasi nintzen, ez? Mikelekin egin nuen Bar Puerto, eta ia nire ibilbidea horrazten da, ez? Eta pentsa, eskutik helduta eraman ninduen hasiera hartan, konfiantza eman zidan Mikelek, eta hori gauza handia da. Eta gero, disiplinak nahaztea azkenean da, pintore batek, musiko batek, idazle batek, ia berdin pentsatzen dugu. Aldatzen dena da, nola espresatzen dugun hori, ez? Batzuk idatzien bitartez, besteak kanten bitartez, besteak marrazkien bitartez edo margolanen bitartez, hobeto esan. Baina azkenean, ia berdintxu pentsatzen dugu sortzaileok. Bikote, mila esker eta zorte hon, Eskerrik asko. Eta jakin gaur hemen izateko aukerarik ez baduzue, Euskal Herriko hiri gehiagotan egingo dituztela aurkezpenak, hurrengoa esaterako, Baionako Euskal Museoan izango da urriaren 29an. Ikustekoa izango da eta entzutekoa nola ez.